Kaixo, txorien eta rok, zigori turrita, bakit gaur ez dela azte azkena, betiko errezetak, baina, bueno, nahiko errezeta tradizionala ekarri hotzu gaur. Bai, nik haragia eta laranja, betiko errezetetan, oikoa zen zerbait zan, bueno, beti ikusi izan da zerbait. Guzti izan dela, haragi pieza bat, aldaka edo mokorrian gixatua, baina bai, hau, bueno, berrikuntza txikitxo bat. Laranja erara, baina, bueno, azkenean da, nik saltzia nahiko antzerako erabiltzen dut biribilkisa itxeotenean, baina, bueno, laranja ikutxo batekin. Vale. Zuk sekarri oso gaur, klasiko lan bat, ez. Nik iko dut tartar bat, baina izokinana eta berezitasun izango du izokin freskoa eta ketua eraman goituela. Kombinatuak. Bai, orduan, bueno, izokina izango da, baina era berean, bueno, bere potentzia eta indarra izango du, testurak ere ezberdina dira, hor azkenean ketu iten duenean, lehortu iten duelako izokina, baina, bueno, horako, bueno, arraina gorditik. Ze ona. Ba, bueno, menua dotorea daukau eta hola hasiko gara. Aragia gatz ez da piperoltze ondukau da jarraian plantxan kozinoko alde guztietatik. Gero kasolatik atara eta bertan tipula, azenario eta berakatza ereinotzakin erregoziko. Gorritxotu dauzenean tomatia gehitxu, zuestitu, gero serexa bota, bitartian laranjak zukutu eta urakin batera aragisa gehitxu eta ordu batez zuertainan kozinauko edo lapiko askarrian 20 minutuz. Aragisa atara, xerratan ebaki, saltza birrindu eta patata frijitu batzukin zerbitzatuko dugu. Beraz, bueno ba, hasiko gara, nik hau mokorra edo hau, bueno, aragi pieza hau, normalean nik erdez rabillo moruan ezagutzen dut, edo pez, arraina. Bai, hemen mokorran doan pieza... Horia. Hau erditxik moztu dut. Vale, bai. Ze bestela badaz pieza haundixa, hau normali itxen dana bebai da lotu. Eta... Borobil forma eta hola mantatzen, ez? Horia, baina, bueno, nik holan, kasunetan, holan, fina ingot, gatza eta piper beltza, zu bizian, hori apurtxo bat, karo, barrutik ez da ingoz, honek gainera egosketa, ba, bie dau, ez da egosketa be oso luzia, baina, bueno, bie dau bere denboratxua, berez... Bai, bueno, ondoko ez da izango gero, azpizuma moduan barrutik gordina ez da jungo, bixaua da. Bai, horako biribilki bat itxen hori da, biribilko bat, gero gainera xerratan mozten da saltzian joaten da. Ezberdina da hori, laranja saltzan edo... Bai, bazkenean gixatua, bueno, ba, laranja ikutukiko da, laranja bakitzue, bueno, negukuak ontsa sasoikua diela. Bai. Beraz, dauz bere puntuan, eta honek eroste itxusunak, badauz maiko laranjak, eta sukuak iteko berezisa dienak, horrek ezke, daki sukuat goxo-goxoa. Guk aurten etxean pila laranja izan du. Bai. Amade laranja doa, tope, eta baina ona, hasieran, bueno, aipatu izan dizut inoz, limoiak inbeintzat, bai izan hasieran exageratua, azal pila bat, eta suku oso gutxi, eta orain ja, bai, aragia ere badaukate, azala egia da, onartu garra da, lodia dala, eta nik ez dakitor, azkenean saltzen dizkidutenako, balentzetik hartzen dizkidutenak, bueno, horra azkenean normala da moduan fruta hobetua, bere, bueno, ikutuak fruta horri ingo dizkiote, fruta hobea atara dedin, ez? Baina, bueno, zerekin ez da egiten gaur egun horrekin, danakin genetikoki eraldatzen du, txalakin ere hasi dira horre, bueno, gaur egun, bakizue, hemen behiak, neotxalan askuntzan da, arazo handienetako bada, hor metano asko sortzen dutela, ez? Hor ari dira Eskozian da lanean eta, bueno, askuntza hori mozteko, metano gutxiago... Ni horako esperimentuak zen eduz esatea, nik gehiago igual agian gure jaki ohiturak edo aldatzea, horrelako gauzakin beharrean, ez dakit, animaliak, ez dakit nola eraldatu, gero lau txalmasai, bi txalmasai eukin beharrean, sortzi eukin ditzaten, adarretan txalmasaiak ateratzeko, pero lau hilabetean hasi beharrean bi hilabetean hasteko, metanoa bota beharrean olako kolonia O du Chanel bost botatzeko eta hori pototan sartzeko. Ez dakit, erotzen ari garela nik uste dut, eta gauza batzu die moduan, eta ez dala normala da. Animalixa dira. Bai, eta, karo, mundu honetan, milioika eta milioika pertsona gara, eta gisa da, bueno, horretanok elikatzeko eta, bueno, dana txikitzen dugula. Orduan, bueno, igual ikasiko, ez dakit, danok gure aldetik,
jarri beharko genuke, beste jaki ero jateko beste likadura ohitura batzuk eta hartu, eta hori komeni. Eta gutxo gastatzeko. Komeni. Hementxe ikusten zuen, aragisa bakarrekin duguna da markatu, hementxe ikusten da nola barrutik gordin dauen, gero gixatuko eta gero bukatuko daitxe, baina kanpotik interesetan jakuna da azkenean da, ondo gorritxuta egotia. Vale. Beraz, hau kanpora, eta bertako sukuak berreskuratuko itxu ontxe bertan, barezkixak erregostan. Azkenean oinarrixa, hori bai, ladainak enduta nahiko tradizionala, hau da, berakatza. Azen adixua eta tipula. Nik txala ere biltzen duenen porrua ere bai. Eta hortak gaina nolakoa garen batzuk, jentia niko maniatiko izatea batzuekin, ni neu bintzat, ni nerea, hemen besteagatik izateten ari nahi, baina ni naiz. Eta nik bai, txalari ero behiari beti botatzen iziot, kipula baratxuria zenarioa eta porrua, eta gero bestiei, egiten badut, oiaskoa ero txerrikia, oiei porrurik ez dira botatzen, eta bakarrik izaten da, kipula eta baratxuria, ero zagarra, ero batzutan zenarioa inoiz bota izan diot, piperra bakte omaten, baina naiz oso saltza kontuetan, saltzaetarako piperra enaiz erabil salea, ero ez da gustatzen, ni piperra beti da guarnizio moduan. Ni gustatzen gat piperra, eta oitxura desberdina holan aldatu dutena, baina da, ladainak sukua doiarako tartean da, xerez ardoa edo ardo txurixa botatzeana. Zenik normalian egisa da, behiai, beti ardo beltza botatzeta da, eta txerrixainik kasunetan, txerrixai isa beti ardo txurixa baina aldatzen joaten naz. Ni froga bitu, nahi dutein, legunean pentsatzen hau nintzen da, oin nire semiai eta gustatzen zain pile bat, zagarzuko. Zagarzuko ekologiko erazten dugu, zagarzuko oso goxua da, egia da. Eta niri, egia zen, oiaskoa, laben ertzen duanean, zagar pusketa sartzen diot, ero saltzan egiten duanean, zagar erdi botatzen diot, eta saltzan oso ondo geratzen da, eta legunen esan, ostra. Eta, guzti beharrean ardo txuriarekin, ero garagardoarekin, ero saltzan egiten duanean. Ero zagarduakein, Ero zagarzukoarekin, zagarduarekin ez gustatzen. Ez, zagardu erara jan izan dut, baina gero usten dio mikaz puntu bat baita, zagardoa daukana, horrelakoa da. Eta zagardo erara ez gustatzen gehi. Haten dut, nahi dut esan, baina aukeran, etxean baduka zagardo botila bat, alabata izan ziren, Durangoko azokan, alabata bere kuadriakoak gure etxea gukanpora juinen, da libre utzik genien, bai hori da, etxea zaintzen. Hoxe, etxean ez da izan bada denbora izuten, baina, bai, astu zuten, zagardo botila bat etxean. Astu ez, zigor. Astu, zuretzako oparixa esan etxea ustearrean. Ja. Ez? Bale. Araitz, zagardoa nien eiz oso zalia. Nahi dut esan, zagardotik batera jutu manaiz, eraten du zagardoa. Baina ez dela nik zagardoa holan botilan da ez dut eskatzen. Gustatzen zait, botila dut zileaten. Eta handaukat, oraindik ez diotala erabilpenik eman, da esaten dut beti. Ekarri lanera. Ekarri guztut, Bai, baina... Alberto, astigarrako espero zagardoa sortu. Ez da astigarrakoa. Ez, Hernaniko da. A ver, Hernani errazien danak, orduan, ze karriko dutek. Hernanine, zagardo hona bada, A ver, ari gara egiten, muga bal dago, Askontzako astigarraga eta Hernani gaur egun, ia batu indira. Hor, azkenean poligono bat dago tartean, eta bai ezautzen ez duzuen entzako, hor astigarraga nauzo berri bat dago, ia Hernani daño horre, juten dala, oian lumera, hor mugan geratzen da. Orduan, Zigor, gu ez goiaz hor, errixen artian erabakitzera, eta hor, lagunak eta kontua oian lume eta zagardoarekin eta nahi nuen gidatu, segure gidoilariak txala botatzea zidatzi digu. Orduan, txala bota. Osa, txalako sinatu eta gidoilari saiotu jago, txala bota. Otu saio txala botatzea. Eta egia da, patri aipatu diunen, da berak bere inguruan txala, gure inguruan txala botatzea askotan esaten da. Nik ez dut ezagutu, nik botaka. Botaka? Bai. Gurean txala botatzen dugu, botaka ez du egiten. Eta jatorria, lehen egon naiz pentsatzen, nondik jatorri aldan, ze gauza batzuk, normalian beti daukate zentzu bat, honi holan ditzen zaio, ez da txala bota, juleni bako izan zaion, txal bat jaiotzea horre, txala botatzea bezain iguingarria da. Ai, ama! Baina, zer dino? Nire desan,
Jaiotza bada, zerbait polita da. Natura. Natura da. Guk, etxean, baserrian ezautu, gure aitzitek eta behi bat beti eukien, da txala urtero egiten genuen, gero eta etxerako aragitarako, eta nik ikusi dutan albaitari etorri, eta nola ateratzen zen da hori, antiraka eta osabata ikusten nituen, ez? Eta... Gero kontakotzu nik horrekin daukaten trauma. Horrekin ere trauma daukazu, untxearekin trauma, txalaekin... Txalaekin ez, erditziakin. Baina txala erditzen ikusi zen duen? Eskua barruraino sartzen, hankak hori ikusi zen duen? Ez baina... Hori ikustekoa da, ba. Peitxu, nik ez dakit, 12 urte edo Euskala, holan, bakarrik editzen nintzen, lehengo egunetariko bat, holan, asteburu baten, ze igual, gurasua zeuzen, lagunekin bazkaltzen edo, etxian bakarrik, telebista ikusten egongo nintzen, o auskalo. Eta batean txakurra, Lia. Ordukoa. Orduko txakurra, Lia... Zer arrazizan? Guraso ez ezagunak, ero... Bai, holan, apur bat mezkla... Nasketa, bai. Nasketa, honek uretako txakurrako kiskurduna beltza. Hori ama eroaita eta bestea? Bueno, hori bera. Bera, bale. Txakurra, Lia. Lia, hori da. Eta aurdun zauen. Eta batean ikusten dut, telebistan da, intzute dut olako soinu arraro batzuk. Urbiltzen az da, batean sukaldian txakurra erditzen. Eta ni, kogoratzen az telefonoz ama ideitxu eta, ama, eske txakurra erditzen dago eta, zeingo, eta nina bat. Ez ebez, ikusi. Eta nian, baina ez dakizen zein, baina gero ikusi nuen da, benetan, ontsi ja, urtea pasadira, eta politxa. Eurek iten da. Eta eurek iten dago edana da, bestia jan, da bestia... Osa, pentsau jaten gauza bat, eta nik 12 urtekin hori ikusten. Jo, nik horrekin daukat anekdota bat. Barkatu ez, hau, hartzen bat eriñotza. Eriñotza? Bale. Eta gero eskaia daukazu, ez? Bai. Jo, anekdota daukat, zuk esautze dizunek bulldogak. Bai. Bulldog horre txikitsuak eta muturra holan daukotu no. Zurrunga eta itzen da benak. Oiek badakizu, umea eukitzeko, laustra da. Cesareaz jaiotzen dira umeak, beti. Orduan albaitari deitu behar diozu. Amak umeari ez die esnerik ematen. Zeba. Ez dute hartu, eta noberak hartu, eta noberak biberoiakin eman behar dio. Bai. Orduan, neko komplikatuak eta lan asko ematen dute. Garai hortan, karo, lagun batek zeukan bulldog bat. Eta geratu zen beste batekin, kruzatzeko, eta karo, umeak garesti saltzen zien. Gaur egun hori zin nahi. Umeak garesti saltzen zien. Eta kontua da, kruzatu zuten, beste lagun horren bulldogarekin, eta kalkulatzen da hor, tak. Gutxi gora bera, mendik ez da izen bat astetara jaioko dira. Aste bete lehenago, txakurra, erditzeko, ostra, eta gaina nahiko zehatzak izaten dira. Deitu albaitariari, junara, cesarea, ez da gizer, da... Ez da gizu, gurasoak bestaldean, cesarea izan da ospitalan, da haitxa izaten dana, han itxaron gelan, da zer zemuz... Ze izan da zelan joan da. Zorionak, zure buldojak muturra dauka. Eta beste batekin intzauen lehen hau. Bizilagunan, koker hispanierra, zakaton. Eman zilonarek, eta gero... Cesarea ordaindu, haren ume guztiai biberoia eman, eta gainera oparitu inber ezin saldu, zenok nahi du bulldog bat, muturrak inbelbeltzak. Joe. Hola, eta gainera, jente ez da gurutzatzeko geratzen dianean, batzuk ordaindu iten zuten baita horretarako, gurutzatzeko, bilatzen dozu igual, arrabe aitxa ero hone izatea, eta gero garestia hota. Horatzen badauzela negozixuak eta... Mundu bat, baina kontua da, bizilagunan txakurrak ero, ez dakit, eskopetazio batero, hola gertatu zitzait. Bene. Zer gauzak, ordan buldojan ega duzue... Txakur kontuak. Ez daukara, txalarekin zer guzi. Hori, lehen egon gara, pentsatzen txala nundik izango da, txala botatzearena jatorria nundik etorriko da, baina, gaur egun txala botatzea horrekin. Atzo, kalimotxoak eraten hasi, eta txala botatzen bukatu nuen. Hoi bai esaldi hona. Hori da, Euskal esaldi hor dago, betiko esaera. Tomatiak birrintzen egona, ez da, honi? Tomatia botako. Tomatia bestela, garai honetan, kontserbakua, bai aldugu bota, kontserbakua birrinduta, edo bestela horreko suak etorten dienak, bai, hemen txe. Beraz,
Honegia bauka usaintxua, belaiz usaintxuena. Eta laranja botatzen diozunean, zer esan ikaz? Koloria, bai. Eta ontsa sukutuko ditugu laranjak. Oso, ondo. Bueno, animali kontuak izan ditugu honetan, txakur kontuak eta azoka eta etorriko, badakizu hilero etortzen gara, eta, bueno, azokan, hilabete hortako azoken inguruan hitz egiten dizugula. Bueno, betu, San Blasetan egoten die, artzi txakurraketan erakusteko egoten die, ez die saltzeko egoten baina egoten die. Duela, nos izan zen, aste honetan izan da, San Blasak aste honetan izan die. No sé, astelenia o domekan izan zien. Jai eguna neukan. Astelenien izan zien, San Blasak. Aurten astelena. Bueno, hemen ekarri zizut batzuk. Horre alegri dulantzin ere izan ziren, horra araban, baina pasa ziren, San Blasakan egiten die. Eta larumat honetan, Uztaberri eguna La Puebla de la Barkan daukazuen, non, bueno, Uztaberri eguna berak esaten duen, aurtengo ardo berriak eta dastatzeko aukera goten dan, upategietara eta irteerak eta antolatzen dituzte, orduan, bueno, egun polit bat izan alda, asteburua honi, bueno, plana nahi bauzu egin. Bai, beitu. Gero, hartziniegan, hilabete bakoitzeko azken igandean dago, hemen lurreko merkatua ditzen dana, eta horre nekazaritzako produktuak izaten dituzue. Gero Markina Zemeinen asteburu hontan azoka daukazue baita ere, orduan, bueno, alengo seguru askok astelenian San Blasetan egon ziren, da asteburu hontan Markinara jungo die. Gero Barakaldon bebai San Vicente nekazaritza azoka daukazue otsailaren 16an. Ezin da etxean geratu asteburu honetan. Ez, baina, asteburu, gaur egun astebururo aukera dauzkazuek, Gipuzkoan ordiziko azoka asteazkenero izaten da. Eta asteazkenetan ordizira juteko nik, bueno, gonbitea ematen dizuet, zehor, gainera olakoetan polita izaten dagoetara jutea, zehor bai jendeak ikusten duela sasoian sasoikoa zer dan. Olako merkatuetan da, azkenean, ikusten duzu noiz dan, zer dan sasoikoa, ez? Egoten bagara beti jutan, frutaen datara, supermerkatuetara, ez daukagu horren erreferentzerik, baina holako azoketara, juten hilabetero eta holan, orduan eta gehiago herriko azokak Durango larumatetan eta izaten dugu, hor joaten mazete holakoetara, hor badakizue, bueno, badaudela hilabete batzuk, non bertako nekazariek 4 gauza dauzkaten, eta beste batzuk, non 10 gauza dauzkaten. Orduan, hortako alde hortatik, umeekin juteko eta polita izaten da ikas dezaten, sasoian sasoiko produktuak zeintzu diren, ez? Hori da. Hementxe, zigor betxu. Xerez ardoa botakot, ja sua ez dakit entzutu zuen holan plop bitzen dauena, baina horrek esan edau sua igo dugula, zaizkenean interesatako apurtxo bat behintzat, alkola lurruntzia. Gero, ingo duguna da, bueno, aragisa sartu, hemen askatu ditun suku danekin, tapa itxi. Bai. Eta inguzu zer guarnizio berritzaile bat, ez? Patata frigituak. Wow. Klasiko bat, eske azkenean funtzionatzen badau? Patri, beste modu batera moztuta egin gaur? Laukitxotan? Pospolo erara, makiltxo erara... Eske laukitxoak ez ditxu probo, aurten? Aurten, bale. Edo esan, bueno, zerbait aldatzearen, guk, bueno, gaur egun gailu hori ez da desistitzen zen, zuk entzun duzu hau kabiak egiteko, patata kabiak. Kabiak? Holan, zestetxo batzuk izango ziren bezala? Hau zan, lehen geneukan gailu bat, bueno, pentsa, hau handiagoa dela, Bai. Justo hau baino pixka txikiagoa. Eta hemen zegoen, lotuta. Orduan, egiten zenituen patata, mozte zenituen pospolo erara, jartzen zenituen eben azpian, hau honekin, klak, engantzatu iten zen, eta frigigailuan, olietan sartzen zenituen. Orduan, ateatzen ziren, ontxitxo bat, hemendik atatzen ziren patata frigitu ontxitxo bat olan, eta barruan arrautzak aldarrastatu bat onjo batzuekin. Ero barruan, ez da izan, normalean arrautzakin eta zer ikusia zeukan, ero perriabako saltza batekin ero, eta hor, bueno, hori izan zen bere garaian, eta hau, egon zen naiz, guri ostulit, gene euskala, olakoak, eta jatetxe gehienetan ikusten zen ditula. Gaur egun, ez dakit nik inun ikusi dudan olakorik, eta hori zen, bueno, kabienara, patata kabienara egiten. Garai batetako sukaldaritza oso barrokoa zan, eta gaur egun izango da oso minimalista. Badut daneti dago, baina bai. Lehen, Patri, lehen garai batean placer guztiak oso apainduta joten zen. Horan, lehendik konparauta. Oso apainduta. Eta zenbat gauza jartzen ziren, ni tokatu izan zait,
ondoko jatetxe kanporatera, eta ez dakit zen lore ero osto ero hartu, apaintzeko erabiltzen zenak, naiz eta jangarriak ez izan, polita nahi izan egin. Eta, gaur egun, beti, arau moduan, errezeta batean, plater batean dagoen dena jangarri izan behar da. Ezin dugu jarri zerbait, ezin dela, norbaitek aguan sartzeko ideia izango du, bai ero bai. Lehen garai batean igual ez zitzaigun notutzen, ikuste gehiun osto bat hor, da hori zer da, ni txuleta emango diot. Ondoko osto horri ez diot emango, ez? Osto hori jandezala, ez dakinok, txuleta heltzen zioten. Eta gaur egun, pentsatuko luke, txuleta honekin osto hau izango da, agian emango dio txingar zaporea osto honek izango da zerbait berezia, auskalo. Nikolako pintxo batzuk eta ikusi izan ditut aurkesten, olan politxas dirako, igual babarrun batzuk, platerian babarrun batzuk lur antzerako lan itxura iteko, eta pintxua gainean. Eta pentsau izan dut, batean bat igual okurri jugon, babarruna batzak gordina jatie. Karo, eta orduan etortzen da, hori izan, eta horska egiten dira, eta hortza puskatu, agian. Orduan, espada, platerean jartzen duzuen dena, jangarri esan dela, ero bestela abixatu. Ze hori ere egin da. Gaur egun zerbitzari etortzen da, eta aparkatu, aldamenean doan hori ez da jangarria. Hori da polita iteko. Hori da, zuri, suertatu jatzun, horren gaiz aldatzen, ez? Hau, ona mugitxukot, joan zinorako escape room batera. Bakitzu, escape roomak horrek gelak eta izaten dugu. Nien ez, horrein joan inbernaiz batera, ene izan sekul. Ez que esan ustasun kuadriako. Joan bergarela, maiatzen goaz. Bale. Maiatzen goaz. Aia ateatzen garen. Hortik maiatzetik aurrera txorienek ez dakigu jarrituko duen, sentitzen du. Gelatik ez banaiz ateratzen, ez du jarrituko agian. Escape roomean ez banaiz ateatzen, hor geratuko nahiz betiko. Bueno, ia. Escape roometan era, batzutan gertatzen da, escape roomea die, horako gela handi batzuk, jokuak izango bazien bezala. Hor pistak eta ematen dizkizute, ez? Pistak emote dutzu, eta hortik atara inbizar, ez? Eta askotan, igual pistak egoten di, armaixo baten atzian edo, kuadro baten atzian daulako gauzak, ez? Eta badazta dabe, abixau itxen daue. Pegatina dauzen lekutan hori ez ikutu mesez, ez huertau jaku, kuadriako batzuk, desmontatzia etxia, gela dana desmontauta. Batek kalefazioak enduta dana. Esaten daue, mesez, pegatina dauzen lekutan, mesez, ez ikutu, hor ez dau pistarik. Pegatina jartzen dituzte. Hori da, ez da trampa bat, hor ez dau esebez. Ze jendeak itxeitxu, pentsau. Hor zer da, pistak, zuk irekitz azten zara, eta galdera bat, eta hortik pista bat ematen dizu, eta aurkitzen duzu beste toki bat. Han beste pista bat ematen dizute, ez? Eta horan giltza aurkitu arte lan? Hori da, eta izaten da normalien, 5-6 pertsonan dako lan gelak izaten die, eta hortik atara bizara, ordu bat ere. Hor, ez dago bat oso famatu Euskal Herriko bat mundu mailan sari pila bat irabazi dituena da. Gazteizen dau bat, beldurrezkoa dana, baina... Gaina... Kuadriakoek hortaz hitz egiten egon ziren, eta hori, mundu nazi... Baina uste dut dagoela beteta, ia... Bina eta hogeita zazpirarte. Tokia hartzeko oso zaila dala, eta mundu mailan hainbat eta hainbat sari irabazitakoa, eta jendeak kanpotik etortzen da hortara. Nik anedota daukat nire lagun batzuk, joan zira daulako batera. Eta azkenean, ze beraie daukaten mikroa dagoena kontrolatzen kamarekin ikusiten zaituzte. Eta azkenean, begiratu zazu alfombraren azpian. 5 ordu da mazkizuela hor zuen artean diskutitzen. Jose, gora daukat ideia bat oso ona. Alberto jubilatzen danean, badu solako batzuk dira bilurrezkoak gainera. Bai. Eta esatezu, horren urte betetzea da horre, putadak itxen jako, parkatu. Broma pixutxuak etxen dago. Bai. Eta horren, bilurrezkoak sustuak da, goi ez... Baina ez dauka adina sustuak eta hartzeko, Alberto. Imaginatzen zu... Ez da oso izango zuregatik, zuri bilurra mongo txilako. Ez, ni oso beldurtian ez. Baina Alberto ematen badio nik ahosa okoa ez diote ingo berari, Hor... No, ingotza... Taldeke badauz bolondresak. Bai, claro, hausa okoa tamien gaina sartuko dio, ez tarri daño. Bueno, hemen txe. Gujuni margara, holako batera? Pentsatzen hori gujuni margara bai, deskantxu bat hartuko dugu, hau, hile egon arte, patata frikitzuko itxugu, ze gero lan hau gaue. Saltza berrindu, aragi xamostu,
Eta, bueno, berriz bueltan. A ber, hori xo zelan dauen? Bitxu, bai, hasiko gara patatak itxen. Ontsa gatoz. Hemen birrintzen dauen. Bai. Hori, a ber, hori da bere lana, Patri, hori behar du. Hortako, a ber, gailu hori ez zuten asmatu gero hartuta limoia sukutzeko, ero mandolina lana egiteko. Ez, bere lan bakarra irabia gailuarena da. Hori da. Eta hemen txaukau. Bai, jogun saltza. Bai. Txarrixana ez. Laraina saltza. Laraina saltza. Eta ointxe ingo duguna da, aragixabe bai, satitu. Vale. Olaxe, xerra, sentimetro bat edo, olako txiak. Bota aldizizu besta soka batzuk. Venga, bota. Venga, Nafarroakoak. Tafaiako feria, otsailaren 9-tik 11-ara. 1419 urtetik egiten den azoka bat. Ostras, badauka tradizioa. Badauka tradizioa. Eta gero, Baionan daukagu Urdaiazpiko feria, oin astontan izaten ari dana, 6-tik 9-ra, eta hor bakarrik ez da izango Urdaiazpikoa, beste hainbat eta hainbat produktu izaten dira. Orduan, horra ere, gerturatu alzaetela. Eta bestela, zuen herriko azoka, kastero egiten direnak, eta herri bakoitza bere egun ezberdinak izaten ditu. Eta horra aukera izan dituzu, bertako produktuak erosteko, baserritarrekin hitz egiteko, eta... Itzaki apurtxo bat, herrixak bebai desberdinak eta ezagutzeko, turismoa beti, kanpora eta joateko itxuria daukagu, da gero, hori. Ni kanpora noa gehiago olako lekuak ikustera, ni museo batera, joten nahi museotara, baina lehenago ikusiko nauzu herri bateko merkatuan, museo batean baino. Gehiago disfrutatzen dut, eta gaina gastu gehiago egiten dut. Hori egia da, olakotan, ni jendeak, esaten ditu, oine, ari dira horre hitzeiten, abadinon, olako autokarabanentzako, olako aparkaleku batein, eta batzu esan, horrek ez da izer, hori zertako, etortzen da jendean. Ni holan ibiltzen naiz, eta ni juten naizen herri guztietara gastu pilo bat egiten dut. Bertako dendetan erosten dugu, beti zerbait hartzen dugu, orduan... Hola xebide da, ez? Bai, hori da. Holan, hemen ikusten oso. Eta patatak, ni naz oso salea patatak bertara sartuta, bertan biguntza, eta gorputza ematen diote, bebai saltza mati, bestela... Patakotz, zuri apurtxo bat, ez dutzutela inkasuelan posfuerotan eta lastoeran mosteko, ontsa ingotzu favoria. Baina, beto, ni ondan bai izan naiz, ze badao jende bat, gixagoa egiten duenean, patata botatzen dizkiola bakarrik zuritu eta kraskatuta, gordinik. Ez lehengo fregitxun bidea, portxo bat. Bueno, ez da zetan. Eta egia da horrek zentzu... Lehengo fregitxun bidea, gurotesan, ez da indi... Onagoa geratzen dirako. Baina, jende bat izan da, eta sartakin bat zekin duko dut, egia da, hobeto geratzen dela, baina bestetara ere egia da, hori, gatz puntuan pasagarela. Finegia geratu zaigulako eta haina, gehiago bete nahi garelako, patatatzuk horrela botatzen maizkiogu, kraskatuta botatzen maizkiogu, egia da, loditzen lagunduko digute, eta gatza ere zurgatzen dute. Orduan, alde hortatik ere, interesgarrian zerbait, eta, geratzen zaizkigu patata batzu, zeinek zurgatu duten, pila bat saltza hortatik zurgatu duten, eta patata berak ere badaukaten gixauan zaporea, ez? Bai, eta nik ontxe iturri eta biotena da, plater sakontxo bat eta kostazu. Txo, hiek, niri gehiagin zaizkidala gustatzen, Bueno. Txo. Venga, bai. Olako baten, ondo. Patatak harrapatze dituzten, oinarri bezala bintzat. Olaxe. Metxe jarriko, jaitxin gau. Eta gure xerrak, ez? Bai, xerra pare bat, ez? Bai, Edoran, minimalista? Baita ere, izan ditik, Holan ateko eta gero argazkidako jarriko. Baina holan egia da politia eratzen dela, batekin? Ez, oso bolo, gero, etxean razio handia bat jarriko zenuko edo, baina... Holan, txala, laranja saltzan. Holaxe. Hala, Biguntxo dago, Txo, bai. Biguna bezain xamurra da hori, ero orain dipizka gogortxoagoa? Gogortxoa, argazkitxoa... Hango itugu muskuitxo batzuk, kokarloko latxo batekin?
Una. Dauka puntu zitrikoa laranjan, Etortzen da. Bai. Laranjan zapori ez, baina puntu... Oso ikutu dauka. Erra da. Oso na. Osoa. Baina. Hala bat, da ontxe zukolan bigarren aukera bezala? Potentea ba, nik ingo dudera esan dago. Tartarra, baina izokin freskoa eta ketuarena. Zona. Bueno, hemen gaude, bueltan eta gaurko bigarren errezetarekin. Eta esan dakoa, izango da olako tartar bat, eta hori azken emakizu dela, haragi ero arrain gordina, izatean laukitxo eta moztuta, eta ero ongarri ezberdinekin. Eta honek berezi izango du, izokin erabiliko dugu, hemen izokin freskoa, eta hemen izokin ketua, eta nabaritzen da, zein dan zein. Hau, ketu egiteko lehortu iten da, eta ero, gaina keia jasotzen du, orduan ja kolorea ilun hau hartzen du, eta testurak ez dauka zer ikusirik, eta zer zango du zaporearekin. Zaila, txorienen egoten basari, usainak be, esango zu zein dan zein. Bai, usaina duka benetan, eta zaporea ere, eta nola egingo dugun, horrela. Bi izokinan laukitxikitan moztu, gero gopor batean jarri, gainerantzeko gehigarriak gehitu, ondo nahasi, eta zerbitzatu. Orduan, hemen garritxuk gero, apaintzeko ero, garritxuk ez dira arrautzak, izokinanak, dira honek esfera hau egiten direnak bereziak, eta probatzen moduz, gero dastatzean, izokinketuaren ikutua badukate. Orduan, hori esan da, hemen egin dut, berezi moduan, gero, haulakoetara, ziapea botatzen da, soja saltza, tipurina bai botatzen da, luzokerrak, eta normalean nolakoa zer amaten dute beti? Kaparrotoak, alkaparrak. Eta ero jendeak etxean izan den ditut, ez dakit zerrein hoiekin. Nik aurra aukera moduan, olako ikutu gazi eta berezi emateko oliba berdeak ere antzeko ematen digu. Eta nik oliba berdeak ekarri dizkizuen. Eta bota beharrean, kaparrondoak gero, oliba berdeak. Eta horrekin, ez duzu izango, gero potea, ze oliba berdeak etxean errazeba izango dira, jateko ensalada batean. Nik uste baiet, holan pikote horako, balixa dabe. Eta gainera, ontxe gutxi, estatu mailan, jakin izabien, baina Portugalen ontxe deskubritu dabe, oliben ezurrekin bebai, beste gauza asko enleikela. Adibidez, erregai bezala erabili. Orduan nahi dauena da honek prozesatu eta erregaiain, baina biedabeie parlamentuan olako baimen bat. Ze oinarte da ondakin bezala kontsideratua eta eurak benetan etekin bat ataratzeko edo horrekin lanak benetakoak eitzeko, ez bakarrik ikerketarako, biedaue olako azpiproduktu bat kontsideratzea. Eta horrekin ala bihurtu biomasa, adibidez, etxiak eta berotzeko, adreiuak eta eitzeko balixo da. Beraz, ez duzu imaginatzen, ez? Oliba jaten zeuz da horrek ezurtxuekin zeingo da, horrek zaborra gota, ez ia gauzan leike. Nik irakurren, oliben ezurrak ona direla ura garbitzeko ere. Ura filtratzeko ere. Filtratzeko ere balio dutela, ez? Ze xurgatzen dabe horrek metal pisutxu dana, eta ura garbitzeko balixo da, beraz, erabilera pile bat dituzte. Nik uste nuen bakarri zela, ondokoari sirikatzeko lan, botatzeko burrera ero, oliba jatez dela. Hortako ere. Hortako bebai. Hortako, zagalotekira soizenean intxaurrak eta bebai balixo dabe. Intxaur batekin buruan emoten batu egun zein intxaur dan, eta zein indarrekin botatzen dizuten, aukera nobeto olio batekin zirikatzen, ero kereixa baten ezurrakin. Enoia ez ebesatera. Eta Portugalen, behintxu, zenbat erregai sortu alkozan, ze jaso dituzte, 160.000 tona oliba olio, horrek esan nahi dau, 1,2 milioi tona oliba ezurrena hartuko zituztela. Berez, bada. Bai, etxetxo batzuk eta berotzeko ere baliko... Eta tartar batzuk eitzeko bai, balixoko ezauena. Bai, noski, eta bere hortan bakarri jateko mosto batean ere, oso nanik, lurrek beti eskatzen digu, aita mosto, ni mosto, besteak gure eskatzen du, nagusiak, baina bi azitunak. Bai, olibak bi, aukeran bi, bat bakarrik ez, bi. Oso na, azkarra da.
Bai, nienaz, jaten ditut, baina enaiz, juten banaiz toki batera eskatzeko batzuk badukate. Oliba batzuk atera, ez da izer. Nik aukeran nahi hau ditut, olako txibi raba batzuk, olako. Ni oso oliba esalian ez. Gainera gustatzen gatonek, etortzen dira, olako gospinolio, desberdin batekin, berakatzakin, piperrautzakin, piperrekin, da etortzen dira batzuk prestatuak edo alineatua deitzen datzienak, horrek asko gustatzen gatzen. Eta tartarrak bai, batzuk azeitunakin, beste batzuk oliba barik, hemen izitxugun, nik Juan Sanartean indauen bat oso ona, izokin aguakate da burrataekin, inditxugu, zenbat tartar. Bai. Pila bat. Ointxe gutxi ikusi nahi nolako notizi bat edo olako errezeta bat, nun sushia itxen da bien, tartarra da arrain gordina hor tartean, itxen zen sushia eta hamburguesan hasi. Olako nasketa bat. Zenik horrekin gero daukat eta nola da hori? Nasketa bitxi bat zan, eta orduan itxen zabiena da arroza, sushian arroza normalien izaten da oso kompaktatua, ez? Bai, azukrea eta ospina eta darama, eta horrek geratzen du itxaskorra, eta bloke bat. Orduan, horra itxen zotzena da, horako ogi forma eman behintzat. Ogi hamburguesa itxura? Hori da, opiltxo forma, eta gero, joaten zan hori izokina tartien. Orduan, berez hamburguesa egiten zotzien, baina sushi esan beste forma baten. Eta, igual txorienen itxeko aukeria, baukau. Zerrendara apuntauko. Ala eta beti esaten dutzuegu, zuek ideiak baldin badaukotzue, idatzi txoriene abildua eitb.eus, eta gu proposamen horrek irakurtzeko beti prest, eta itxeko goi posik. Asteburuan izan ditugu Amelia eta Jonen semeak etxean, Oier eta Luken, eta hauek ere gurea bezala oso sushi-xalea dira, baina Oierrek izan gauza bat. Gero nahi zuten txakurtxo beroak, aipatu dituela, txakurtxo beroak. Oierrek susia jantzuten dengo, gero initxuen saltzitza batzuk, eta horrogian jarri, eta gero eki botazio berari ketxupa, Oierrek jarri zion ketxupa, eta gero sushi bat hartu zuen, dena mamurtu zuen, eta hamburgas hotdogaren gainean jarri zuen, saltzitzaren gainean, eta gero soja pixka botazion. Oier, zezikin geri dau supergozoa zigon! 10 urtekin. Igual. 10 urtekin lolako gauzak egiten. 10 urtekin, segor iturritara erakusten erresta berritzai bat, gero txorienera ekarriko dauena, igual. Ni holan, itxurakin ja gehiagi ezian holan erakarri, baina bueno. Badau, idazle gastronomiko bat, Galiziarra, Jorge Gitan deitzen dana, eta berak esaten dau, horrek ez, beti hiltzatu da itxugula, betiko zaporiak errezeta tradizionalak, eta horrek ahaztu inbi itxugula apurtxo bat gehiago, eta ausartu barga dela. Hori da, beraz igual, Oier eta Lukenen salia. Ez, Oier. Luken utzi ezu, Luken nahikoa dugu berek. Luken ez zen. Oier izan zen. Bueno, hemen, bi izokinak moztuta. Hau edia luzokerrak ospinetako pepinotxoak, gero, hemen koiaraka bat txikituta. Gero, esan dakoa, oliba berdeak. Beste koiaraka bat txikituta. Hemen niri gustatzen zaik, berez, arrautza gorringo pare bat bota, eta ero oliba olio botatzen duzunean, horrek izan du, oliba eta arrautzak iraketuta, emozionatu eta maionesa bat egiten da. Bueno, arrautzarik ez badukazue, maionesa bera erabilia duzu, orduan, maionesa koiarakada bat, gero, ziapea, beste koiarakada bat, Patrik gaur, xerez ardoa erabili duen hortan, nik ere, xerez ardoa. Txorrota bat. Eta orduan umientzako ez. Ez. Hau ez da lurruntzen, Ez. Gero, hau soja saltza pare bat koiarakada, eta hemen daukat olako tipuleta txiki bat, moztuta. Orduan, hau, ondo naziko du, eta listo, honek, Patrik esan duena, aguakate pixkateko botan nahi badiogu, ero beste arraien batekin, hau oso ondo geratzen da baita, makaia barekin, makaia gazitu hartzen duzuen, eta makaia ketu bat, eta biak nazita jartzen baituzue. Malako tartar berezi bat, oso euskalduna, jarriko genuen. Eta, gu etxean oso, aurten gabonetan ere izan ditugu, eta tartar salea bagara, eta gure etxean umeira gustatzen zaie, bai. Gustatzen zaiolako gauza jatea. Umiek igual errexago jango daue, nausitxe baino, adibidez, nik eskontzan, aperitibo bezala da joan ginenean aukeratzeko, bakarrik utzi sostien, erabaki dagoen, bakarrik gordin bat jartzea. Bai, Segero, karo, igual gure kuadriako egiten, bai, baina, ja,
Amaginarreban lagunak, amaginarrebak, amak, amamak, tiak, eta horrek igual, horrek... Olako gauza hain berriak, ez zeuden nola da, Galiziar honekin, kaseteari Galiziar honen oso aldekoak ezien, ez? Claro. Bueno, danetatik janbida. Bai, eta... Bai, noski. Ez horiku da beti esaten duena. Berria bai, noski, baina tradizioa ere bai, eta azkenean, bueno, berria askotan nondik eran behar du tradiziotik nahi ez, eta biak dena dira hemen balekoak. Hori da. Dena behar du. Bueno, hemen. Segona. Gure tartarra, gero, arrautza, bueno, arrautza esferifikazio txiki hauek hemen. Honek ez di arrabak da. Ez, honek dira esferifikazioak. Izokinanak, izokina oinarri hartuta, baina honek ez die arrautzak horrenak. Eta, bueno, hau, biharko eguna, ez? Ostiral berezi baterako ero ondo gozan. Bai, hau ogitxi gorki batekin erolan aldamenean ero jartzeko, nik uste dut, bueno, ondo geratu daitekela. Hemen daukazue, gure gaurko, bigarren eta azken errezeta, izokin ketu eta izokin fresko, tartarra. Oye, ze ona. Ez probatu nikunda. Baina bakita gongo dela. Zapore batzuk egia da imaginatzen ditu. Gauzatzu jan baino lehena oia bakizu gutxi gora zer etorreko zaizun. Ba, eta azkenean kosinan egoten zara aixa egun osoan, orduan bakitu. Hori horrekin nazten bozu. Ona, seguro. Bai. Nik arautzakin, probatu dugu. Ketua nola negaritzen dan, Jo, eta pikantia bebai, Zer botatzen zu pikantia? Pikantia? Hori izan atruko, Alberto, kerjateko? Bai, pikantia, bota diotek kimchi, sintxi. Igertzen da. Bueno, laguno, bihar ostirala, astea joten zaigu, eta badakizu ostiralak bizitaria ditugula txorienen, eta nire aukera izango da, bueno, etxean norbait barazki jalea, etxera norbait barazki jalea badator, hortik jongo da nire aukera, eta ogitxi gorki batek gainean. Eta barazki jalia estan antzat, nire aukera. Itxaski broxetak. Denentzako aukera dauzkazu txorienen, beraz, bihar arte lagunok. Agur.